Egunon, etorri zareten guztioi. Gaurkoan bildu udal taldeak datorren maiatzaren 31ean burutuko den udalbatzan jorratuko dituen bi gaien inguruan hitz egitera etorri gara. Bi gai hauek mugikortasunarekin harremana daukate eta hain zuzen ere Bilbobus 72. Autobus linearekin eta igogailu udalak gestionatzen dituen igogailuekin. Orduan, alde batetik igogailuen gaia. Bildu taldetik pentsatzen duguna da Artxandako funikularraren enpresaren menpe dauden igogailu hauek ez daudela beste garraio publikoekin koordinatuak. Momentu honetan metroa amaiketan bukatzen da eta igogailuak aurretik ja geldirik daude. Eta Bilbobus zerbitzuarekin gauza bera gertatzen da. Horregatik, datorren udalbatzan, igogailu hauek 11 arte neguan eta 12 arte udan, ordutegi hori izatea da eskatuko duguna. Hori igogailuen aferari dagokionean. Eta bestalde batetik, 72. Autobus lineari buruz dagokionean. Azken urteotan ikusi dugu gure hiriak hainbat hirigintza garapen ezberdinak bizi izan dituela eta batez ere hirigintza garapen hauek hiriaren periferian eman dira hain zuzen ere. Egoera honek hiritarren bizi kalitatea mermatuko duen zerbitzu minimoak jasotzeko eskubidea daukatela pentsatzen dugu. Eta hau bizi kalitate hau leku batzuetan gertatzen ez delakoan gaude. Hain zuzen ere Artazuberrin. Artazuberrin momentu honetan 300 etxe bizitza gehiago, 300 pertsona gehiago bizi dira bertan eta 40 etxe bizitza udaletxe bizitzetakoak dira eta orduan uste dugu oraindik eta ardura gehiago daukala udaletxeak eremu hirigintza garapen eremu berri honetan arduraz jokatzeko, ez? Orduan momentu honetan Artazuberriko bizilagunek aldarrikapen bat egin dute, hain zuzen ere 72. Autobus linea lusatzearena Elfangotik beraien auzora eta guk aldarrikapen hori udalbatzara eramango dugu. Zentzu horretan bai, dei baldu sortu nahiko geniokela udaletzeari, esan ez pentsatzen dugula, bere eguneroko jarrera proaktiboa izan behar duela, gatazka edo arazo hauek konpontzeari begira, ez? Eta ez dutela itxaron behar bizilagunak beraien antolaketa bat burutzearena, aldarrikapenak publikoak egitarena, berez konponduta egon beharko lukeen arazo bat delako, ez? Eta batez ere lehen lerrora eraman behar direla bizi kalitatea eta pertsonen interesak eta ez etekin ekonomikoak edo enpresa etekinak edo interesak. Orduan, garraio mugikortasunarekin errelazionatuta dauzen bi mozio hauek eramango ditugu udalbatzara eta horretarako zen.